Egunon. Behatzi puntukoa. Bertso bat, azken buru. Bertsolaria jartzen denean eta etortzen zeite egaina, ezta? Jartzen denean mikrofonora horrean gai eman da eta erabaki behar du. Entzun duena nola ulertzen duen. Ulertzen duen hori nola azaldu behar duen eta ze baliabideak dituen doinua, neurria, hori erantzuteko kontutan hartu aurrean jendetza duela. Hori niretzat da ikerkuntza. Xabier Isasi Balantzategi Deustun jaio zen 1956ko irailaren 6an. Psikologoa eta estatistikaria da, eta unibertsitate irakaslea izateaz gain, euskararen kale erabileraren neurketak egiteko metodologia sortzen aitzindarietako bat izan zen. 1981an aurkeztuta zuen tesia, hizkuntzen arteko ukipena gizarte elebidunetan, gizartearen eta hiztunaren hizkuntzerabilpena, ikuspegi metodologikoa. 1983an hizkuntzen arteko harreman eta nagusitasun linguistikoak aztertu zituen Lore Herriondo Korostolarekin elkarlanean. Handik gutxira, hizkuntza eredu elebidunetan eskolatutako nerabe elebidunen hizkuntza arautzailea aztertu zuen Herriondorekin berarekin eta Iñaki Alegria Loinazekin. Herriondorekin batera Ulibarri programa ere diseinatu zuen Eusko Jaurlaritzarako, ikastetxeen hizkuntza normalizazioaren gaineko programa. 2002an Communicative Development Inventory testaren euskarazko egokitzapena landu zuen beste hainbat ikertzailerekin batera. UEurekin harremana aspaldikoa du. 80ko hamarkadan psikologia saileko kide izan zen, eta talde eragileko kide ere izan da. 2000 urtean UEuko zuzendari kargu hartu zuen. Bere eskutik UEuk jauzi kualitatiboa eman zuen, bai jarduera aldetik, baita azpiegitura aldetik ere. Lantaldea handitu zuen, eta egoitza berriak zabaldu zituen Bilbon, Eibarren eta Baionan. Urte osoko eskaintza indartu zuen, eta gradu ondokoetan euskara sustatzeko lan ildoa abiatu zuen EHUrekin elkarlanean. Horretaz gain, bere zuzendaritzapean, Inguma, euskarazko ekoizpen zientifikoaren datu basea jarri zen martxan. Eta online ikastaroak eskaintzen hasi zen UEu, bere pedagogia propioarekin. Pixkat kokatzeko estatistika aipatzen dute hizkuntza bai. Nik uste euskara eta irakaskuntza izan direla nire eginkizunik, baina nik gehiago izan naiz aktivista bat. Eta estatistikari dagokionez, nik formazioz psikologoa naiz, baina ikasi nuen uneden hasi nintzen ikasten eta zorroagan amaitu. Eta gero tesia egin nuen eredu estokastiko baten inguruan, hau da euskararen inguruan. Eta estatistika irakasle gisa hasi nintzen unibertsitatean. Kokatzeko eta ideia bat hartzeko estatistika duen garrantzia hizkuntzari dagokionez, 1981 egin izan zen soziolinguistikazko lehenbiziko mapa. Olabuenaga soziologo batek egin zuen Jaurlaritzarentzat, bakarrik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako mapa izan zen. Baina hortik ni hasi nintzen estatistika irakastearekin batera nolabait zaletzen estatistikarekin eta hizkuntzarekin. Euskarari dagokionez, Euskara Batua sortu zen gaur egun ezagutzen dugun Euskara Estandarra 1988 urtean izan zen Arantzazuko bilera eta hortik abiatu zen estandarizazioa. Kontutan hartu behar da, hizkuntza euskararen kasua zerbait kulturala da. Eta uztardura horretan estatistika eta hizkuntzan egin nuen ere ibilbide akademiko gehiena. Txilardegi lankide eta laguna nuen. Eta berarekin
eredu matematikoa. Matematikoa bera ingenieria zen formazioz, eta ibiltzen zen probabilitateen eredua, eta ni estatistikaren hildotik elkarren artean osatu egiten genuen soziolinguistika matematikoa idatzi genuen urekin liburu bat azaltzeko, eta aurkitu genuen lehenbiziko gauza zen euskaldunok, eta gaur egun horrela betetzen dena. Euskaldunok aldena baino gehiago erabiltzen dugula euskara. Eta mantso eta argi esan nahi dut, ze aurkikuntza hori egin genuen eta egurra eman ziguten guztien aldetik. Euskaltzalek esaten ziguten, motivazioa landu behar zela eta euskaldunei esan behar geniela gehiago erabilia dutela, eta gure aurkikuntza horrekin desmotibatu egiten genuela euskaldunak. Eta beste mutur batetik, erdaltzaleek, euskararen aurkariak alegia esaten ziguten, ikusten dala, hemen euskara galbidean zegoela, eta guk ez dugu halakorik izan behar. Baina hori izan ziren, adibide eta motzean, estatistika eta hizkuntza alorrean, ikerketa batzuk gero talde bat antolatu genuen, Txailardegirekin eta euskararen erabileraren inguruan egin genuen EKB, sortu bat aldizkaria, eta horri bili ginen, Txailardegirekin batera, urtetan, euskararen erabileraren arazoa ikertzen eta proposamenak egiten. Hasieran euskara hizkuntza bezala, hau da, estandar bat sortzeko. Kontua zen, H sartu behar zen edo ez, hasierako eztabaida oso mingotzak izaten ziren, gero euskalkien presentzia estandarrean, eta ikerketak egiten ziren, oso filologiaren eremuan ikerketa asko egiten ziren. Gero hasi zen soziologiaren ikuspegitik, baina eta hau da, nik uste uri esker eta bereziki hemen aipatu nahiko nuken Jose Ramon Etxebarria, bera fizikaria. Gero hasi zen mugimendu bat eta Leioan Bizkaian kokatuta euskara eta zientzia uztartu egiten zituztenak. Eta eztabaida ezaguna izan zen Jose Ramon Etxebarria Suarezekin eta fizika euskaraz egin zitekela, eta nahiko arroputsak izan ginen, egia zen, euskararen estandarizazioa hasi berria zen, baina ausardiaz jokatu genuen, eta bai zientzian, Bizkaikoan eta Araban filologiaren ikuspegitik, eta Gipuzkoan beste gizarte zientziaren esparruan, eta gero informatikan, berehala hasi ziren ikerlerroak zabaltzen. Ez zegoen apena zientzian ikerketa oso gutxi. Gerora izan zen estanda, eta azken urteetan ikergazte eta tesiak izugarria. Ziradagarria izan da, nola ireki izan den, eta zein nolako gazte prestuak lortu izan ditugu urte gutxita. Orduan, UEUk bulego bakarra zeukan Bilbon, alokairuan, eta talde eragilean hasierako urteak bereziak izaten ziren, orduan, aztekotan izaten ziren Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroak. Orduan gertatu zen baten batzuk proposatu zuten, UEUrenak egin du, eta amaitzen da UEU. Eztabaida goratzen zen bildu ginen bilera bat, talde eragilearen bilera bat egin genuen Eldoiarren egoitzan, Usurbilen, eta boto bategatik erabaki genuen jarraitu behar genuela. Hor hasi zen mugidak, eta orduan sailak berrantolatu, udako ikastaroak indartu, orduan Larraunan egiten genuen barnetegi formatua, eta urtero jendetza biltzen zen. Ehunka euskaltzale biltzen ziren,
udako ikastaro haietan, eta lortu genuen horrela gaitzen. Baina gauzak aldatzen ari ziren, eta ziztu bizian. Barnetegi formatua gazteentzako gero eta zurrunagoa zen, eta jendeak behar zituen beste formato bateko ikastaroak. Alde batetik eta bestetik baliabideak behar zituen. Gure helburua Euskal Unibertsitatea sortzea baitzen. Orduan, ni hautatu ninduten zuzendaria Hendaian. Eta Hendaian batzar hartan bi agindu jaso nituen, bi agindu nagusi. Bat berritu behar zela UEren egoitza nagusia, bulego nagusia, eta Bizkaian, Bilbon izan behar zela. Eta bigarrena indartu egin behar zela UEren egitura, hau da, udakotatik zabaldu ikasturteta. Eta bueno, nahiko lan. Aurkitu genuen gaur egungo bulegoa Bilboko 7 kaletan erosteko. Horretarako Bizkaiko Aldundiak diru laguntza ematen zion eta izan genuen lehenbiziko eztabaida zer egin. Baten batzuk esate zuten diru guztia erosketa gauzatzeko eta nik esan nuen ezetz. UEren konpromisoa ez zela ondasunak izatea, UEren konpromisoa zen irakaskuntzan jardutea eta formakuntzan. Orduan proiektua eta hasi ginen inguma diseinatzen eta hori planteatzen. Erosi genuen kostata Bilboko bulegoa eta aukera sortu zen Ane Zarazuari esker Markezkoa. Isasi Markezkoa, kasualidadez. Jauregia Eibarren eskuratzea. Artean beste eztabaida sortu zuen. Orduan ja genuen azpiegitura minimo bat, baina baten batzuk esate zuten gehiegizkoa zela Markezkoa eta UEU ez zela kapaza izango ura betetzeko. Baina, bueno, gu eutsi egin genion eta txiki geratu zitzaigun. Gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatea den euskararekiko ez litzateke izango UEU existitu izan ez balitz. UEUk ahalbidetu egin zuen alde batetik irakasleen eskola izan zen hastapenetatik, ikerketa asko UEUtik, UEUren geletatik eta bileretatik ateratzen ziren, irakasleen formazio hildoak UEUn bertan eztabaidatu egiten ziren eta berrikuntzak, ikasi aldizkaria, uztaro aldizkaria jakina hor zegoen, baina ikasi aldizkaria UEUtik sortu zen, ahofitxak eta lehenbizi bertsolaritzari dagokienez UEUn lantzen ziren, eta beste esparru askotan, UEU ematen zion irekitasun hori, eta beti Euskal Herriko Unibertsitatea irudi bat jartzearren, idi parea balditz, UEU gu ginen akuilua, eta idiak bere bidetik eramateko. Ikuspegi horretatik nik uste oraindik ere masterrak direla eta UEUk iparra markatzen du. Eta euskarari dagokionez ezinbesteko ekarpena izan da. Gizartea, Euskal Herriko gizartea eraldaketa sakonean, digitalizazioa eta batez ere paradigmak aldatzen ari dira, digitalizazioaren ikuspegitik eta hor erronka handi bat ikusten dut, gizartearen eraketa berrian baliabide teknologiko berrien aurrean. Hor, paradoja bat gertatzen da. Guk daukagun, euskararen inguruan daukagun lege nagusia 82koa da. Hau da, internet zabaldu baino lehenagokoa. Eta hizkuntzari buruzko lege bat izatea garai hartakoa digitalizazioan kontraesan handia da. Orduan hor ikusten dut lan hildo bat. Gizarteari dagokion antolakuntzan ikerketa hildo sakonagoa beharko genituzke. Gero asko aipatu egiten da, baina industria alorrean ikuste Euskal Herria nahiko aurreratuta dagoela.
badira energia eremuan zer ikertu eta zer hobetu, ezta? Energiaren sortze eta erabileraren aldetik. Teknologietan ere erronka handia. Eta euskerari dagokionez, oraindik badaukago Txiardeik eskatzen zuena ahozko estandarren garapena. Atzera ari gara. Gure belaunaldietan lortu genuenan idatzizko estandar bat izatea euskaldun guztientzat, bai edabideetan eta lortu genuen sendotzea eta jartzea, euskeratik, iraganetik, etorkizunerako bidea jartzea, haindik geratzen zaigu azken urratsa. Eta da, estandar bat eta unibertsitatea funtsezkoa izaten da, ahozko estandar bat, denon artean hobeto ulertzeko bai, baina batez ere garatu ahal izateko gure pertsona moduan, gazteen garuna askozaz zabalago izateko. Eta hor, egoskorkeria badago batzuen aldetik eta jatorkeria bultzatu behar dela, euskararen erabilera areagotuko delakoan, kontrakoa denean. Gu behar dugu hiztun jantziak eta jasoak. Eta hiztun jantzi eta jaso horiek ikertzaile bata ezeki egiten dutenean lagunen artean joateko, gauza izango dira lagunen artean nahi duten hizkera erabiltzeko. Eta ibiliko dira batetik bestea, baina geletan edo laborategietan sartzen direnean erabiliko dute euskera mailarik jasoena. Hor, behar dugu aurrera urratsak ematea eta ikerkuntza funtsezkoa izango litzateke. Baina nik uste gazte gaur egungo gazte ikertzaileek beharko luketea sinistea beraien ideietan eta saiatzea horiek aurrera eramaten. Eta ez jartzea ikerketa hildo nagusien menpe dirua dagoelako. Bilatzea bere alde berritzaileena beraien baitan eta hortik jotzea. Hortik etortzen dira aurrerapenik esanguratsuenak. Ez da erraza,